Nafarroan koronavirusaren berreunta irurogeita kasu positibo berri erregistratu dira azken orduetan. Nafarroko lendakariak ezoiko neurriak eskatu ditu pandemia egoera honen aurrean lana eta familiaren arteko konziliazioa bultatzeko. Nafarroko gobernuak herritarrak animatu ditu radar COVID aplikazioa erabil dezaten kutsatuz gero jarraipena erraxago egiteko. Debaldezko aplikazio honek anonimatua berrematzen du eta gaurtik aurrera egongo da erabilgarri. Nafarroko gobernuak eunta hogeita bat ARPD nazionalako lehen zatia eraikitzeko obren lizitazioa baimendu du. Ollo Konseiariak Europako Funtzak erakartzeko Nafarroko transizio ekologiko eta digitalean duen posizio nabendu ona azpi maratu du. Eunta bost mila bortzeunta berrogeita zazpi ikaslek asidute koronavirusari aurre egiteko neurriek markatutako 2008-2008 bat ikasturtea. Ezkuntza Departamentoak zeireunta irurogeita profesional gehiago kontratatu ditu ikasturteari aurre egiteko. Ostatu hartu artxibo garaikidearen proiektu berria da mila bederatzireun togeita emeretzitik mila bitartean alta eman zuten ostatu establezimentuak erakusten dituena. Gorde diren mila gora esperientetatik berrenta berrogeita lau establezimentu erakusten ditu artxibo irekiaren lehen aukera honek. Iruñako udalak adingabea genero indarkeriazko testu inguruetan jardunali monografikoak egingo ditu irailaren zazpitik bederatzira bitartea baluarten. Nafarroan koronavirusa bidezko berreunta bos infekzio kasu positibo berri erregistrutu dira azken orduetan. Nafarroko osasun publikoaren eta lan osasunaren institutuak emandako datuen arabera. Mila bederatzireun talar ogita goz froga egin ondoren. Hau da, euneko amairu positiboak izan dira. Bestalde, Nafarroko ospitaletan gaixotasun horrekin lotutako beste sei ospitalaratze berri izan ziren atzo. Eta hoietako bat ere, etzen zainketa intensibo unidadean izan etzen koronavirusaren eragine zeriotza berririk izan beraz, koronavirusak eragindako eriotzen kopurua bosteun togeita emeretzi persona izaten jarraitzen du foru erkidegoan. Nafarroko lehen dakaria Maria Txibitek autonomi erkidegoetako presidenten konferentzian parte hartu du Pentro Sánchezekin. Espainiako gobernuko presidentearekin eta azpimaratu du beharrezkoa dela aparteko neurriak hartzea, ikasturte hasieran pandemiaren egoera dela eta lana eta familiaren arteko konziliazioa bultzatzeko. Hildo horretan lehendakariak aderazi du aurrera egin behar dugula, gaur egungo egoera gainditzetik aratagoko egiturazko neurriak hartuz. Sistema birpensatu eta berrordenatu behar dugu atal guztiek kanpokoaren mendekotasunik gabe bat egin dezaten. Ikusten ari bai gara ataloiek arrazoiaren batengatik edo bestearengatik rola aldatzen dutenean, desorekatu egiten dituztela beste guztiak. Bertzalde Maria Txibitek aitortu du gaur egungo egoera ekonomikoa zaila dela eta ondorioz jarduera gutxitzeagatik kalte gehien jasaten ari diren sektoretan erteak luzatzearen alde agertu da, baina baikor agertu da alaber tunelaren bukaerako argia ikusten uzten diguten zenbait adierazle ikusirik ala nola langabezia gutxitzeari eta gizarte segurantzan afiliazioa igotzeari buruzko azkeneko datuak. Horri dagokionez kionez adirazidu gai izan behar dugula sektorerik kaltetuenak babesteaz gain jadanik, gorantz duan jarduera ekonomikoari bultzada emateko. Baina eredua eraldatzeko konpromisoa bazterrean utzi gabe. Krisialdi hau gure burua indartzeko baliatu behar baitugu. Hain zuzen ere, automobilgaintzaren maila sustatzeko beharra dagoela berretsi du lendakariak. Foru erkidekoko industria jarduerarako sektore estrategikoa baita. Beste autonomia erkidego batzuetan ere, bere biziko garrantzia duena. Bileran Sánchez presidenteak jakinara du bere monkloako kabinetea arduratuko dela autonomi erkidegoekin badera funtsak koordinatzeaz eta ikuskatzeaz. Hildorretan, txibitek adirazidu, oso egoki iruditzen zaiola erkidegoek aukera izatea Europar batasuneko berrosatze funtzen banaketari eta kudeaketari buruzko erabakiak hartzeko. Aldi berean informazioa eskatu du erabiliko den lan metodologiaz. Lendakariak azpimaratu du Nafarroa abia egokian dela Europar funtsa jasotzeko lege gintzaldiko erronken oinarri den reaktibar Navarra Nafarroa suspertu plana ongi bideraturik dagoelako Agenda 2008 Europar Estrategiaren ardatzei dagokionez. Digitalizazioa, gizarte, barneratzea eta ingurumen politika. Azkenik lehendakariak iragarri du Nafarroa izan dela pandemiaren lehen fasean nagusien egoitzetan eta desgaitasun zentroetan eginiko kudeaketari buruzko kanpo auditoritza bat bere borondatez onartu duen lehen erkidegoa emaitzak heldu diren egunetan jakinen dira. Osasun Departamentuko Konsellari Santo Sindurainek eta Unibertsitate Berrikuntza eta Eraldaketa Digitaleko Konseilari Juan Cruz Zigudosak herritarri deia egin die telefono mugikorretan Covid radarra aplikazioa deskarga dezaten. Gaixotasun hori kutsatuz gero miak eta erraste aldera. Aplikazioa erabatera bilgarri egongo da astelenetik gaurtik aurrera, alere, instalatzea komeni da lehen bailen erabat funtzionala baita deskargatuta duten telefonoen artean esposizioak Bluetooth bidez erregistratzerakoan. Horrez gain, COVID radarrak une oro bermatuko ditu anonimotasuna eta privatasuna PCR positiboaren diagnostikoa jaso duen personak bere borondatez eta modu anonimoan erregistratuko baitu SMS bidez emango zaion zenbakizko kodearekin. Android eta iOS sistemekin erabil daiteke eta ez du inolako identifikazio personalik eskatzen. Hau da, funtzionatu alizateko, erabiltzailek Bluetooth sistema aktibatuta izan behar du telefonuan. Naiz eta Androiden egungo bersia kokapena aktibatzeare eskatu, aplikazioak ez du hori erabiltzen eta bere hori urrengo eguneratzetan ebatziko da lehenik eta behin Bluetootha aktibatuta izan behar du erabiltzaileak COVID radarra aplikazioa esposizioak telefonoan erregistratzen joan datin, beti ere, modu guztiz anonimoan. Diagnostikoa positiboa bada miaketako osasun langilek erabiltzailiri PCR-ren emaitza jakinarazteko deitzean aplikazioa instalatuta duen galdetuko diote. Instalatuta edukiz gero SMS bidez amabi digituko kodea emango zaio. Bertan, sardezan eta hori egitean automatikoki eta modu anonimoan jakinaraziko zaie gailu horrekin amabos minututik gora eta bi metro baino gutxiagoko tartean kontaktuan egon diren personei Bluetooth erregistroren bidez solik identifikatu ondoren. Esposizio altuko alerta jasotzen duen edo zein erabiltzaileri URL bat agertuko zaio laguntza jasoalizateko gomendiokin beste komunitate batzuk ez bezala eta segimendu agintzaldera Nafarroan hiru metodo garatu dira Nafarroko osasun zerbitzuak osasun bideak hartatu eta ala badagokio arrisku kontaktu bezala zehazteko. Osasuneko karpeta personalaren bidez mugikorrera SMS bat bidalita, babestutako inprimakeren eta ondorengo kaptxaren bitartez edota telefonoz. Metodo hoiek borondatez aktibatuko ditu erabiltzaileak. COVID radarrak jakinara egiteko osasuneko karpeta personala, erabiltzen badu aplikazioen erabiltzailek aukera izango dute koronavirusarekin loturiko informazioa eta zerbitzu gehiago eskuratzeko. Osasun karpetako modulo horretan egindako PCR frogen emaitzak ikusi al izango dira eta frogaren emaitza positiboa izan bada kontaktu estuen berri eman al izango da. Nafarroko ospital zerbitzuko profesionalek haiekin harremanetan jar daite zen. Alaber Nafarroko ospital zerbitzuak erras jakinaraziko zaio, gaixotasunaren agerraldia izan den ekitaldiren batean egon den hartatu alizateko. Era berean isolamendua edo aldia egin behar izanez gero, erabiltzaileentzat jarraitu beharreko zenbait gomendio jasotzen dira horrez gain ospitaleko profesionari jakinarazi al izango die aplikazio horretatik erabiltzailerik covidaren esposizio altua izan duela abisatu zaion persona horrekin harremanetan jarri al aldera pandemiaren diagnostiko laguntza eta kontrolaren osasun zirkuitoan sartzearren Nafarroko gobernuak aplikazioa zabaltzeko kanpaina bat hasi du sare sozialetan pasaden ostiraletik Facebooken, Instagram eta Googleekin publizitate kontratazio egin da irailan zehar Nafarroko online dabide nagusien bitartez ere iragarriko da. Horrez gain gobernuak lankidetza eskatuko die udalei, unibertsitatei, komunikabidei eta partikularrei COVID radarra aplikazioa zabaltzeko sare sozialetan dituzten profilen bitartez, tresnaren lankidetza izaeraren arabera. Beraz aplikazioa deskargatu eta erabiltzen duten personen kopurua zenbat eta handiago izan, orduan eta prebentzio balio handiagoa izango du pandemiaren aurkako borrokan. Nafarroko gobernuak obra publikon eta azpigituren zuzendaritza nagusieri baimena eman dio eunta hogeita bat, ARPide nazionaleko lehen zatia eraikitzeko lanen kontratua lizitatzeko, bost kilometroko zatia ezkabako tunelen biribilgunearen eta olabeko zeharbidearen artekoa da. Jardoren kostua amarkakotx bat milioi euro ingurukoa izango da bezakampo. Obrak eunta togeta bat ARPD nazionale osoan bigei bat bide bilakatzeko lanen barnean sartzen dira. Bi norabideko bideak dira, hiru herriko plataforma batean. Erdiko erreia norabidea batean edo bestean aurreratzeko errei gisa eraibiltzen da, txandaka kilometro bateko luzera inguruko tarte erregularrekin eta zirkulazioaren kontrako norantzkotik bereixita une oro gainditu ezin den mediana jarraitu baten bidez. Oztopo fisikoarekin edo gabe modu erakinkorrean bere sitabaitago. Lehenengo zatiaren proiektuan hasierako zatia bitan banatzea aurreikusten da. Eskabako tunelen egungo biribilguniaren eta berrogei metroko barne diametroko berriaren artean. Azken hori, eskabako kanpinaren errepidarekiko egungo elkargunearen eta girre ostalaren artean aurreikusten da. Modu horretan, zati hori norantzko bakoitzeko bi erreiko bidearekin hasiko da. Ezi vertikala duen bi metroko erdi bitzaile jarraitu baten bidez banatuta. Ondorioz, hori kainerako egungo sarbidea kenduko da. 2005 eta mabi errepidearen bitartez errepide horren asierako zatia balio gabetuko da eta biribirgune bihurtuko da. Lau mila berreuntamar errepidearekin egun dagoen elkargunean. Trazadura berriari erantzita zerbitzu bide bat egitea aurrikusi da ezkerraldean. Bi gehi bat bidearen irten bidea oso zabaluta dago nazioartean duela urte askotatikona eta eraginkorra dela erakutsi du bide segurtasunaren eta funtzionaltasunaren aldetik abantaila nagusien artean kontrako norabideko zirkulazioko aurreratzen euneko euna ezabatzen ditu, eta beraz aurre eta alboko talka arriskoan nabarmen murrizten du. Eunta hogeta bat aerrepideko egungo istriputasaren kausarik kaltegarriena. Horrez gain, hilarak erraxago aukera ematen du, aurreratzeko zonak optimizatzeagatik. Azkenik nabarmendu behar da ehun togeta bat ARPD nazionala berrirako proiektutako azken irtenbidearekin astunen trafikoaren dei efekturik ez eragitea aurrikusten dela era horretako biden idiosinkrasia beraregatik eta huiek abiadura murriztu behar izateagatik. Batzutan geratzeraino iritsiz trafikoa baretzeko diseinatu diren elementu eraginkor ezberdinetan. Era berean, eunta hogeita bat ARPideak gaur egun faunari eragiten dion, esi efektua ez gehitzea nahi da. Ez solik hautatutako esi bertikaleren gatik, era guztietako animaliak igarotzeko aukera ematen baitu. Baizik eta baitere esi zinegetiko perimetrala jartzeagatik ies egiteko gunekin. Eta alde bakoitzean, bos metroko zabalera garbitu, eta belar sastraka kentzeagatik pasabideak maila desberdinetara egokitzeagatik, seinale vertikala jartzeagatik eta bar. Nes Generation eun eta horrek Nafarroan izan dezaken eragina izeneko txostena aurkeztu du herritarrekiko harremanetarako departamentoak, zeinak Europako batasunaren berreskuratze planak Nafarroari eskaintzen dizkion aukerak aztertzen dituena plan horretan foru komunitateak transizio ekologikoan zein digitalean duen posizio ona nabarmendu du eta horrek Europako funtsak lortzea erraistuko du azpimarratu du Olo konsellariak. Txostena aurkeztu dute herritarrekiko aremanetako konsellaria Ana kanpokintzako zuzendari nagusia Mikel Irujok, eta Nafarroko Unibertsitate Publikoko Inarbe Institutuko kidea eta azterketaren egiletariko bat den Mikel Kasaresek. Europarra batasunaren eta eskualden etorkizunerako giltzarria duen unean, eta denbora laburrean estrategiak landu beharko dituzten egoera batean, Nafarroak Europako beste eskualde batzukin zuzenean lan egiten du. Berreskuratzeko planak ezartzerakoan, jardunbide egokien esperientziak beranduago trukatzeko azaltu duan aholo konseilariak testu inguru horretan txostenak nes Generation EU planaren oinarrizko ideia nagusiak aztertzen ditu. Berreskuratzeko mekanismo gisa bait ere Green Dealekin eta digitalizazioarekin lerrokatzea lehentasunezko estrategi moduan. Nafarroak planaren barruan duen egitekoa eta horren barruan eskure egongo diren finantzak eta estrategiak. Nes Generation EU berreskuratze planak Europarra batasunan aurrekaririk ez duen finantzaketa sistema eratzen du, eta Europako erakunde kudazken honetan onartuko dituzten 2 mila hogeita bat, 2 hogeita zazpi urtean hitzeko finantzaldiko programei eta egitura funtsei gehitzen zaie. Ez bat finantzaketa modua da, zate batean izaera ez itzulgarriarekin egiten da, hau da itzuli beharri gabe eta mailegu sistemare izango du. Hildo horretan, Nafarroak jasolezaken zenbatekoaren aurrikuspena eskaintzen du txostenak. Laureunta berrogeita mar edo zortzireunta berrogeita mar milioi euro ingurukoa izan daitekena. Europak aplikatzen dituen irizpideak errepikatuz egiten da estimazia hots per capita errenta edo langabezita sabaina handiago ere izan daiteke azaldu du Miguel Casaresek txostenaren egileak. Erritarrikiko harremanetako konseliaria dena nahoilok azpimaratu dut txosten hau beste urrazba dela nez generazion eu programarekin duen erronkaren eta aukeraren aurrean. Esekutiboan garatzen ari den prozesuan, horrela ondorengoa gehitu du. Gure ustez gai gara Europar batasunaren berreskuratze eta erresilentzia estrategiari erantzuten dion programa bat diseinatzeko. Oloren ustez funtzesko unea da Europar batasunaren eta eskualden etorkizunerako beraz Nafarroko helburuak Europako estrategiarekin lerrokatzea erabakigarria da. Nafarroa duela bost urtetik ona Europan garatzen ari den politikak ahots propiorekin baina ez hiru eta transizio berdearen politikekin lerrokatuta balio handio hartzen du une honetan. Foru komunitateak sinesten duen proiektu europeista berrestearekin batera gehitu du Olo konsellariak. Prensa horreko honetan, Next Generation EU eta Nafarroan izan dezaken eragina txostena azalduko dugu, kanpo ekintzalako zuzendaditza nagusiak eskatuta, nupeko inarbeko eta ekonomia departamentuko lan talde batek egin du. Txosten hau, urratz bat gehiago da Nafarroako gobernua garatzen adiren prozesuan, Next Generation EU programadekin dugun erronka eta aukeraren aurrean. Gude ustetan, eta honen aurrean programa zendua diseinatzeko moduan dagoela Nafarroa. Europak aurkesten duen estrategiari erantzuten diona. Jostenaren egileek adierazi dutenez, une garrantzitsua da Europar batasunaren eta den Euskaldeen etorkizunerako eta beraz ezinbestekoa da Nafarroaren helburuak Europa estrategiarekin derrodaketzea. Nafarroak Europako lehiakortasun mapan hobeto kokatzeko aukera du hobekuntzarako tartearekin, baina Europan erreferente bihurtu duten funtsezkoa zutebeekin ala nola klima aldaketaren eta erogarapen jasangarriaren aurrean eskualde gisa duen jarrearekin. Gainera, Nafarroak Euskalduen batzorrean eta Europako beste eskualde batzuekin duen eginkizuna indartu behar dugu. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Nafarra COVIDaren aurkako prebentzio neurriek markatuta 2008-2008 ogei, bat ikasturteari hasiera eman dio. Guztira eunta bos mila bortzeunta berrogeita zazpi ikaslek iru urteko bos mila marri ikasle berrirekin egingo dituzte ikasketaka aurten foru erkidegoan. Gainera ameka mila laureunta berrogeita bost irakasle harituko dira lanean ezkuntza departamentoak zeireunta irurugaita zei profesional gehiago kontratatuko ditu. Eskolara joan dira ziklo guzietako irurugaita bedetik kastetxeteko ikasleak foru erkidego osokoak. Aurrez aurreko ezkuntza jarduera gauzatzeko prebentzio eta antolakuntza protokoloa 2008-2008 miliogei, bat ikasturterako ezarririko irizpidei jarraituz ireki dituzte ateak ikastetxe horiek. Gainerako ekorotara irureuntamasei dauden Nafarro osoan berreun hogeita meretzi zare publikoan eta irurogeita mazazpi tunpekoan. Astelenetik aurrera eginen dute, hilak zazpian, osasun krisiagatik ezarriko neurrien artean nabarmendu beharra dago eskolako ordutegi jarraian emanen direla urritik. Aurrezkuntzan ratio murriztuko dela ikasgelako hogei ikasle eta sei urtetik gorako ikaslek maiskara eraman beharko dutela gelaren barnean. Jantoki zerbitzua bermatuta egonen da asteko egun orotan, baita hastiazkenetan ere eta ikastetxeek ez dute eskolaz kanpoko jarduerarik programatuko. Covidari aurre egiteko ezarri diren prebentzio neurri berriak betetzeko hezkuntza departamentoak irakasle kopuru handitu du. 666 langile gehiago kontratatuz jardunaldi baliokidetan sare publikoko eta pribatuko ziklo guztietan. Hortaz, Nafarroko hezkuntza sistema kameka mila laureunta berrogeita bost irakasle ditu orotara. Zortzi mila bosteunta irurogeita mazazbi sare publikoan eta bi mila zortzireunta zortzi itunpekoan. Kontratazio berrietako berreun laureunto geita bat COVIDaren ondoriozko egoeragatik egin dira txanda banaketak erreforzuak eta hezkuntzarako laguntzak horietatik berreun eta berrogeita malau irakasle profesional espezifikoak izanen dira, pandemia dela eta ekainan aurrikusirik zeudenak eta hainbat arlo sendotuko dituztenak. Barneratzea eta diversitaterako arreta bestea beste, orientatzaileak, irakasle laguntzaileak, peteak, etxezetxeko arreta eta bar. Hoiei gehitu behar zaizkie perreoa programatik eratorritakoak, diversitaterako arretaren esparruan itunpeko sarean irakasle kopuruaren emendatzea ikastetxe hoien finantziazio moduluak handituz finantzatuko da. Zehazki, eun irakasle gehiago izanen dituzte txanda banaketarako, hogei errefortzuetarako eta mar zuzendaritza taldei laguntzeko. Gainera jangeletan, eun hogeita zaintzaile gehiago egotia aurrikusi Nafarroko arxibo garaikideak publikoaren eskura jartzen ditu artxibo irekian, Nafarroan mila bederatzireun ta hogeita mila bitartean, ostatuak inskribatzeko hasitako berreun berrogeita espediente. Ostatu hartu proiektuak era horretako milatik gora espediente jaso ditu. Azterlanerako eta ikertzaientzarako eremu berriak zabaltzen ahal dituztenak. Mila ko hogeita apirilaz geroztik baimena izatean nahi eta izan zen, ostatu ematen zuten enpresa eta negozio entzata. Asieran, gobernazio ministerioak izenekoak eman behar zuen baimena eta ondoren, informazio eta turismo ministerio delakoaren, Nafarroko herrialdeko ordezkaritzak. Orduan, erregistratu ziren guztiak legez, haietako asko lehendik ari baziren ere. Garai hartan ostatuak, ostalak, hotelak, pensioak eta apopilo etxeak komunikazio bide tradizionalen inguruan kokatzen ziren. Emeritzigarren mendeko diligentzia posta zarren oinordekoak ziren, orduko garraioak motelak izanik, elmugara iritsi baino lehen behin baino gehiagotan geldialdia egin behar baitzen, gaua herriren batean igarotzeko. Ostatu haietako asko emakumek gobernatzen zituzten. Nafarroko artxibo garaikitea ostatu hartu proiektu hori ekin dio. Ostatu hotel, pensio eta apopilo etxeen inguruan bere gordailuetan biltzen duen dokumentazio hori ezagutarazteko asmoz. Dokumentazio horretan aurkitzen ditugun informazio eta turismo ministerioa izenekoan ostatu establezimentoak sailkatzeko jasotako espedienteak mila bederatzireun togeita emeretzean behartu zuten etikasi eta mila bederatzireun talarrogeita zei bitartekoak. Garai hartan erregistro eskatzeko eskabidari erantzi behar zitzaion jarduera aurrera eraman behar zen eraikinaren edo solairoaren planoa, eta xetasunez adirazi behar ziren logela, komunak eta garbitokiak, alanola, gela, gozari, bazkari eta afarien prezioak. Espediente horiek jasotzen zituzten alaber memoriak alokairu kontratuak, jabetza aldaketak, bajak eta argaziak ere bai, batzutan eta horregatik dira interes handikoak joan den mendeko nafarroaren errealitate ekonomiko soziala ezagutzeko. Dokumentazio itxurri horiek orain arteia ez ezagunak izan dira eta gure historia hurbila aztertzeko eta ikertzeko eremu berriak zabaltzen aldituzte marragarria da ostatu establezimendu hoietako asko irekita daudela oraindik ere eta emakumeak izaten zirela garaia hartan negozioren ardura beren gain hartzen zutenak baina urteak joan eta urteak etorri jabeak eta izenak ere aldatu dira kasu askotan Artxibo garaikidean gordetzen diren gore espirintedatik espirintetatik berreuntogeita lau hautatu dira orain. Artxibo irekian argitaratzeko turismo establezimentuak dira lehen bigaren edo hirugarren mailako hotelak pensioak edo ostatuak eta popilo etxeak. Halako sailkapena jasotzen bai zituzten, eskaintzen zituzten zerbitzuen kalitatearen arabera. Proiektuak zabalde jarraitzen du eta pixkanaka ostatuz osatu joanen da establezimendu guztien irudiak eman arte. Establezimendu hoietako batzuk kokatzen ziren eraikinen proiektuak arkitekto ospetsuak sinatu zituzten beste beste Victor Eusa Razkinek lekun berriko edo Iruñako Hotel La Perla, Domingo Ariz Armendarizek Mugiroko Hotel Gabari edo Tafailako Hostal Tafaia edo Javier Esparza San Julianek Hotel Residenzia Eslaba. Hoietako zenbait irekita daude gaur oraindik ere, baina jarduera aldatuta esaterako, Olabeko saio hotela gaur egun adinekoen egoitza dena edo Iruñako kataxu taberna jatetxe pensio gisa irekizena. Bitsikeria Bitxikeria bat aipatzekotan aipagarria da Iruñako gazteluko plazan etxe bizitza eraikin baten fatxadan, oraindik ere hotel El Cisne iragartzen duen errotorua geri dela. Delako hotel hori hogei mendeko mendeko irurogeiko markadan itxi bazen ere. Iruñeko udalak adingabea genero indarkeriazko testu inguruetan jardun aldi monografikoak egingo ditu irailaren zazpitik bederatzira bitarte, Nafarroko Biltzar Jauregia eta Auditorioan baluarten. Alaber, jardunaldietan aldietan aurkeztuko da udalak endara berdintasun aholkularitzarekin batera udantzea regindako ikerketa proiektuaren bidez egoera hauei modu profesional eta instituzionalean eltzeko diagnostiko eta hobekuntza proposamena. Foro honetan ere, beldurrean azi marrazkien erakusketa ibiltaria bizitatu izango da, bere amen kontra erabilitako indarkeriaren eraginpean dauden aurrek, egindako irurogei jatorrizko lan ikusgai eraikinaren ziudadelako aretoaren atarian. Iru jarduketak 2008ko genero indarkeriaren kontrako estatuko itunak sustatu eta finantzatzen ditun. Maria Garzia Barberena kultura eta berdintasuneko zinegotziak, zaloa basabe berdintasuneko teknikariak lagunduta, udal, lan hildoak eta jardunaldien programa zehatza aurkeztu dute. Haietan sei emakumeren hitzaldiak aurre ikusten dira, bakoitza bere esparruetan aditua baita, ala nola, zuzenbidean zientzia juridikoetan, gizarte psikologian eta soziologian eta baita disiplina askotariko bi taldeko espezialisten parte hartzea ere. Gaur astelena arratsaldeko laut erditan hasiko dira eta hiru jardunaldietan zehar honako gaiak berrikusiko dira genero indarkeriazko kasuetan kalte gehien jasan dituzten aurren eskubideak, haien garapenean sortzen duen inpaktua, haien amak bortxatuak direnean jasaten dituzten gaitzak, kasu hauek arautzen dituen marko juridikoa eta sisteman ezarritako esku hartze sozialaren baliabide desberdinak adingabea genero indarkeriazko testu inguruetan jardunaliak oro har herritarri zuzenduta daude, naiz eta profesionalentzako gogoeta eta foro ere badiren. Saiotarako izen ematia debalde da, eta 0 amar arreta zerbitzuaren telefonoaren edo bederatzi lau zortzi, lau bi bat zero bidez egin behar da. Eta izen ematiaren ordena kontuan hartuko da edukiera mugatua baita jardun aldien irekiera ekitalian Jose Luis Arasti Perez Nafarroko gobernuko ordezkariak eta Enrique Maia Miranda Iruñako alkateak parte hartuko dute eta Pilar Kaltzada, Saf Sheet Children patronatuko lendakari orde eta kazetariak bere gain hartuko ditu edukien jarraipena eta eztabaiden moderazioa. Jardunaldiak hiru egunetan zehar izanen dira. Astelenean Paula Reyesek parte hartuko du genero indarkerian, eta amatasunetan aditua den zientzia juridikoetan doktoreak. Aurren eskubiden ahantzura genero indarkerian jardun aldean. Aste artean Pilar Lazaro zuzen doktoreak, bere bizitza indarkeriari gabeko inguru hiruetan garatzeko adingaben eskubideari buruz hitz egingo du. Eta paz frantzes zigor zuzen doktoreak, haurtzaroa eta genero indarkeria marko juridikoa eta analisi ikuspegiko anistasunari buruz goizez. Arratsaldez bi taldeka hartuko die txanda alde batetik Nafarroko Unibertsitate Publikoko Soziologia eta Gizartelaneko Departamentuko Proiektu Europarra taldeak. Genero indarkeriaren inpaktua adingabeen gana, familia eta komunitatea izialdia, esku sozial gizara gaiari buruz hitz egingo du eta bestaldetik endara berdintasun aholkularitza. Azkenik irailaren bederatzean asteazkenarekin Montse Plaza ia leu psikologia sozialean doktorea eta indarkeria matxisten eta amatasunetan adituak aurrak emakumendako arreta zerbitzuen ikuspegitik gaiaz arituko da eta soziologian ikertzalea eta doktorea den Carmen Ruiz Repuyok esku hartzen jakiteko ikusten jakin saioari ekingo dio azte artean zeiak laur den gutxitan jardunaldiek jakitera ematen dituzten, udalak endara berdintasun aholkularetzeken batera egindako ikergetaren emaitzak, non egoera hauei modu profesional eta instituzionalean heltzeko diagnostiko eta hobekuntza proposamena aztertu baita jada amaituta dagoen ikerketa horretan agerian geratzen dira alor publikoko instituzio eta entitantentzako erronkak ala nola genero indarkeriazko egoeratan diren adingaben erregistroa hobetzea, espezializazioa arreta eta esku hartzeetan eta baita errealitate hau ikusarazteko herritarren engaiamendu eta sensibilizazioa ere. Jardun aldien markoan, bertaratutakoek ziudadelako aretoaren atarian irurogei marrazkeren erakusketa ikusi alko dute. Marrazkiok, genero indarkeriaren biktima diren seme alabek egin dituzte, eta adingabek beraiek bizitako tratu txarren egoerak islatzen dituzte. Bilduma adingabekoekin esku hartze psikosoziala proiektuaren barne dago. Ekimen hori 2002 urtean abiatu zuten emakumen kontrako tratu txarrei buruzko ikerketa batzordeak eta Espainiako udal eta provintzien federazioak. Tratu txar fisikoa, psikologikoa edo sexuala pairatzen zuten aurren harreta psikologikoaren beharra ikusirik. 2000 amairu garren urteaz geroztiko geita mazazpia gabe beren gurasoek era dituzte, eta berreuntan geita amairu indarkeria matxistagatik umezurz geratu dira, genero indarkerian zako gobernuko ordizkaritzaren datuen arabera. Askok autoestima baxua erakusten dute depresioa, elikadura arazoak eta baita estupe konsumo ere. Aurrek ikusi izan dituzten indarkeriazko jarrerak errepikaditzakete eta neskak etorkizunean abuzuzko harremanen biktima potentzialak izan daitezke. <laughs>